oraindik ulertu nahian gabiltz nola Demontre lortu zituen atzo Realak 3 puntuak, baina horrek ez di axola, ezinbesteko garaipena lortu zuen, 3 puntu oso beharrezko eta garrantzitsu, eta San Sebastian eguna ospatzeko, ezin hobea, Markel. Bai, garaipen sinestezin agisa esan da, ez? Asko lehenengo zatixan ikusita Barsaren lehenengo minutuak, segurazki berdinketa hori sinatuko genuke ez, baina Realako erakutzi digu beti sinetxi behar dela, eta Matarazzoren eskutik baldin bada, are gehiago, ez? Bai, Donostian festa aldez aurretik hasi zela esan dezakegu, eta liderra tituluan jartzen duen moduan, festa horren biktima izan zen egia esan, denok dakigu, 100 partidutatik 89 galduko lituzkela Realak atzoko moduan izango balira, baina garaipena lortu zuen, Matarazzo efekt, ez dakigu azaltzen oso ondo, baina horretxetan saiatuko gara, eta benetan kriston posa eraman genuen atzo. Bai, egisa esan da posa eta berriro ere urduritasuna, ez dakit dinamika hau zenbatian luzatuko da, baina jada baditugu 3 partida nahiko justu eta ez dakit gure bateria norarti iritsiko den. Baina hala eta guztiz ere, kaos hau modu batera edo bestera ordenatzeko nebauzu 11koakin hasiko gera, zenbait nobedade ikusi genitun, alde batetik ikusten ari gera bere Matarazzoren defentsa guztiz finkotuta dagoela dirudiela, ez? Bai Aranburu, bai Jon Martin, bai Zubeldia eta bai Sergio Gomez, egisa esan da Lauren partida oso ona izan zen, eta ere ikusi genuen, eta oso garrantzitsua, Turrientesen papera Matarazzorekin, protagonistaren papera izaten ari dela, ez? Bai, oso zaila dirudi orain momentuan Turrientesi 11kotik ateratzea, Gorrotxak hartu du ordezko rol hori, baina albiste ona da, ala ere behasaindarra 11koetan egotea, ze orain arte ez du erregulartasuna izan, beste entrenatzaileekin, eta Matarazzok lortzen badu barnean daukan talentu hori ateratzea, oso albiste ona izango da Realarentzat, eta gero zuk esan dakoa. Nik uste dut bere 11koa jada pixka bat egituratzen ari dela, ikusten dugu defentsan errepikatzen dituela normalean Zubeldia eta Jon Martin, eta aurrean zegoen aurkariarekin nahiko partida txukuna egin zuen Realaren defentsak, eta egia esan, etzen bate erraza izan, adibidez, Lamine Yamalen denboraldiko partida honenetariko bat izan zelako. Bai, egisa esan da nik uste, ez tanoetatik Lamine Yamal bezalako jokalaririk ikusi ez, Messiren eta Cristiano Ronalderen mailara igo dezakegu, eta nik uste merezita. Horrekin, bai, ez dugu inoiz ikusi horrelako jokalaririk. Hau esan da, Turrientesekin amaitzeko, ikusi dugu beste jokalari bat onduan maila berdinean izan da, benetako freskotasuna, benetako behar dituen baloiarekin metroiek dituela, eta guztiz libre ari gera ikusten Turrientes, eta zer nolako sortea, ordezko bezala, Gorrotxa bezalako jokalari bat izatea, ordezko bezala atera zan atzoko kasuan, baina ikusi genuen bere baloiarekin eta baloigabeko partida oso ona dala. Bai, eta hemen garrantzitsu izango da norberak bere rola zein den jakitea, ez? Osea, azkenean 2 postu egongo dira hor zelai erdian, Soler eta Turrientesenak orain momentuan, ikusiko dugu hemendik 2 astetara, edo zer gertatu daiteke, eta gero Gorrotxa, eta beste aldetik Jangel ari da bueltatzen ere, gutxinaka, orduan ikusiko dugu nola kudeatzen duen hori Rinok. Partidarekin hasteko, ze hasiera nahiko zoroa izan zuen, Realak 30. segunduan gola sartu zuen. Hori hasteko, nik uste dut, esanguratsua izan zela eta erakutsi zuela taldeak argi zeukala nola jokatu eta nola erasotu Bartzelonari, eta bestalde, energiarekin hasi zuela partidua, eta hori oso beharrezkoa zela. Gero, pixka bat minutuak aurrera egin zuten ala, Bartzelona egonkortzen joan zen, baloiaren irterarekin Realari mina egiten hasi zen, baina hasiera behintzat nahiko txukuna izan zen Realaren aldetik. Bai, Realak aurpegisa erakutsi zuen lehenengo minututan, azkenan intentzia hori da, ez? Etxean jokatzen ari zara, zure zaletuekin, egun handi baten bezperan, orduan, aurpegisan eman inbiadozu. Egisa da aurrian aurkari bezala, munduko segurazki talde onena dakazula aurrian, eta nik uste hori ikusi genula, ez? Alde batetik besterako nola mugitzen zuten baloia, eta batez ere ikusi genuen nola Realak lau bi batean defenditzen zuan, eta bai Pedri, bai De Jong eta bai Fermin
3-2 kontrako nagusitasun hori lortzen zuten, ez? Egisa lehenengo Realaren linea hori oso azkar gainezkatzen zutela Barsako jokalariek, eta joan etorriko partida bat proposatu zuen Barsak alde horretatik, eta lehenengo 20 minututan, benetan 2-3 goleko jokaldi izan zituen Barsak, barkatu zituenak. Bai, puntu horretan ikusi zen, zer nolako ausardia erakuti zuen Rino Matarazzok partidua planteatzen, baina zer nolako arriskua ere. Azkenean, zuk esan duzun moduan, hor zelaiaren erdian, 3-2 aurka egoten zen normalean, Zubeldiak salto egiten zuen Ferminena, baina gero zalantzetan hasi zen Reala, ez duten oso argi markak nola jarraitu, eta hor trantsizioetan Barcelona segulako mina egiten ari zen. Gero, pauso bat atzera eman zuen Realak, eta agian utxune horrek tapatzea behintzat lortu zuen hasiera batean, hala ere Barcelona oso ondo jokatzen aritu zen, eta pila bat aukera egin zituen lehenengo gola sartzeko, baina hemen ikusten da Sergio Franciscorekin alderatuz edo Imanolen azken garaiarekin alderatuz, Rino Matarazzok beste ideia bat daukala eta agian gehiago arriskatzen duela, baina jokalariek orain momentuan sinesten dutela, mezu horretan, ez? Eta hori da gakua, ez? Azkenean ausarta izatea sistema ausart bat aurkeztia oso erraxa dela, baina jokalariek benetan entrenatzailearen gan konfiantza hori izan behar dute, eta ikusten ari gera benetan badutela, ez? Beste kasu batzuetan, segurazki Realak, zuk aipatu zulen, kasuetatik 89 kasuetan, 3 edo 4 gol sartuko jasoko zituela Realak, baina atzoko kasuan ezan holan gertatu, ez? Lehenengo jokaldian gola sartu zen Oyartzabalek, jokoz kanpo, behazke beranduago, kristoneko gola sartu zen Oyartzabalek, eta ikusi nolakoa dan futbola, azte hartian protagonistak txarrerako izan zirenak, bai Oyarzabal eta bai Remiro ikusita Marreroren maila bikaina, protagonista izan zian, eta Oyartzabalek benetan bere gola jaso zuan, eta berriro ere dinamika hon horretan sartzia berreskuratu zuan. Bai, eta dirudi partiduak pare bat inflexio puntu izan zituela, lehenengo gola, Realaren gola, nik uste dut dudari gabe bat dela, ze ikusita Barcelona nola ari zen erasotzen, Realak zenbat sufritzen zuen atzean, gol hori sartzea, benetan asko izan zen Realarentzat. Ze gauzak ez diren irteten ari, Reala ez eguen ondo kokatuta zelaien eta sufritzen ari zen, baina hala ere gol hori sartu zuen. Hau da, ez? Pixka bat gauzak gaizki doazenean ere, hori ondo egin dut eta aurre hartu dut markagailuan. Orduan, nik uste dut gol hori oso garrantzitsua dela eta batez ere atxeden aldira aurretik joatea. Ondoren Barcelonak beste gol bat sartu zuen, gero penaltia egon zen jokoz kapo zegoela, eta hori guztia, ez? Orduan, nik uste dut Oyarzabalen gol hori agian bintzat oso garrantzitsua izan zela, ez? Bai, batez ere erakutsi zuelako gol horrek Barsak ere galdu dezakela, ez? Eta hori xebera izan zangakua. Atxeden aldira aurretik joatia markagailuan. Ikusi genuen bigarren zatian, zenbait aldaketaren ostean sistema aldaketa bat egon zala, baina azkenean gauza horiek atxeden aldian plantatu behar dira, ez dituzu etxetik plantatuta ekarri behar, eta azkenean hori izan gakuetako bat, ez? Ikusi genuen Barsak zer nolako erasoak izan zituen Realaren kontra, eta gisa esan da sortea euki genuen, eta handia, bost zutoin izan zian, 25 jaurtiketa, eta Remiro askotan, edo behintzat urte hontan ikusi ez dugun Remiro bat, 8 geldialdirekin. Bai, nik uste dut sentsazioa zela momentu oro Barcelonak gola sartu zezakela, eta gure markagailuan aurrean izate hori hautsi zezakela momentu batetik. Ez dela, ez? Nik uste dut bat eta batekoarekin deno pentsatu genuela, hau amaitu da, partidak normal jarraitzen badu 3 edo 4 sartuko dizkigute, baina ez zen horrela izan. Hau da, alde batetik zuk esan duzun moduan, Remiro heroi moduan ibili zelako batzoko egunean, eta atera zuen esku bat atean, ez da inork rematatu zuen, Lewandowskiren remate baten ostean, benetan izugarria da esku hori, eta gero, golaren ostean, urrengoko jokaldian gola sartzen duela Realak. Osea, besoak jeitsi beharrean, energiaz bete, kemenez bete, aurrera egin zuen eta 2-batekoa jarri zuen. Orduan, noski sortea izan genuela, noski atzo dena alde jauzi zela, baina Realak
bere gauzak ere ondo egin zituen 3 puntuak ateratzeko, eta hori ere, edo horri balorea eman behar diogu, Eta Mataratzoren indargunetako bat, partidaren irakurketa oso onak egiten ari dira, behintzat azkenengo 3 partidatan ez, ikusten dugu nola sistema polivalentzia hori Alemaniatik ekarri duan ez, ikusi nola Turrientesen txartel horia ikusita Gorrotxa sartzia erabakitzen duen atsedenaldia eta 10 minutu pasata gero, eta gero nik uste guztientzat sorpresa izan zen aldaketa, Brais ateratzen du eta Álvaro Odriozola ateratzen du 5 jokatze batzian. Egisa zan da sistema nik uste nahiko harrigarriak gehien ontzat, esatozu, ostra, atzian sartuko dira, baina benetan etzan hori gertatu, eta azkenean kontrol hori area barruan izatea, garantzi txutzat hartzen zuen, eta ikusten dugu mapa horretan, zenbat despeje egin zituen Realak bere area barruan. Azkenean planteamendu horiek dia, partidak irabazten dituztenak, eta benetan Mataratzorekin pertsonalitate hori ekarri du behintzat, eta ikusten dugu Gedesen golaren ostian zer nolako ospakizuna, nola ospatu zuen gola. Azkenean, odol bero hori, faltan izan genuen, Sergio Franciscorekin izan genuen, odol bero hori Mataratzorekin izaten ari gera. Bai, eta batez ere, konplejurik ez izatea, beldurrik ez izatea aldaketak egiteko, erabakiak hartzeko, hau da, nik uste dut atzo, logika nagusitu zela, ez? Barcelona erasotzen ari da, Reala jada nekatuta dago, gero Kuboren lesioa eman zen, Braisen aldaketa, hau da, zer egin dezakegu? 5 sartuko ditugu batzean, Kaleta aterako dugu jokalari altua dela eta hor area barruan nagusitzeko ere garrantzitsua izan daitekela, eta pixka bat espazioak itxiko ditugu eta defendatuko dugu, eta hori egin zuen Mataratzok, hori erabaki zuen eta ondo atera zitzaion. Gaizki atera altzen? Bai, baina etzen atera, atzo dena aurpeiz atera zitzaigulako. Baina nik uste dut logika hori, ez? Nik askotan faltan bota dudana beste entrenatzaile batzuekin, atzo nagusitu zen eta zorionez garaipena eman zigun. Horrelako erabakiek ere garaipenera hurbiltzen zaituzte. Bai, blokea barruan sartu, azkenean ikusi genuen nola Barsaren indargunetako bat baloiak barrutik filtratzea dela. Azkenean 5 defentsekin, gero gehi Gorrotxa, gehi Soler, txartela Gorrixa ikusi aurretik, azkenean egonkortze hori lortzen dozu, ez? Eta batez ere garrantzitsuena, gola jaso ostian, atzean esartzia, hurrengo jokaldian guztia ematia, eta kasu honetan saria lortzia Gedesen golarekin. Gedesen momentuko egoera, maila oso handia izaten ari da, eta benetan 4-2 horretaz gogoratuko gara denboraldi osoan zehar, ez? Bai, orain zifra merkea dirudi eta bada, bere errendimendu ikusita bada. Asko ematen digu orain momentuan, ez dakigu erregulartasun horrekin jarraituko duen denboraldia amaierar arte, baina Gedes hau esplotatu egin behar da. Eta barruan duen zuku guztia atera behartzaio, ez dakigu noiz arte iraungo duen, ez? Orduan oso albiste ona da horrelako maila ematea Portugaldarrak, gainera ikusita orain Kubo ez dugula izango gutxienez hilabete terdiz. Badirudi... Bai, hor erasoan utxune bat edo pare bat egongo dira, orduan garrantzitsua da beste jokalariak ere entxufatuta egotea, eta atzoko ondorio orokor gisa, ez? Pixka bat garaipen horren ondorioak, alde batetik, Rinoren hasierako aldaketa hori egonkortzeko balioko du, nik uste dut, hau da, atzo lortutako 3 puntuak eta garaipena merezi ez izateak nik uste dut taldea indartu dezakeela, hau da, mentalki benetako aldaketa bat eman, eta ikusten da, batez ere, eta nik uste dut garrantzitsuena, jokalariek sinesten dutela. Rinoren mezuarekin, eta hori atzo ikusi zen. Bai, Real honek guztizko aurpegi berri du, egia da ideia jarioa guztiz handiagoa dela, ez? Eta ikusten ari gera benetan, jokalari guztiak gozez daudela, eta nik uste hori dela garrantzitsuena, ez? Irabazteko gozea izatea, eta ateratzen dan bakoitzean, bai Odriozolaren kasuan 30 minututarako, bai lehenengo 11koan, edo bai ordezko bezala Gorrotxaren kasuan bezala, guztiak daude konprometituta talde honekin, eta bazkenean danak egin behar dute bat aurrera joateko, ez? Orain kopa dago, gaur jakin dugu Alavesin kontrako partia izango dela, Mendizorrotzan, gisa esan da zelai zaila da, ez? Nik uste kanporaketa ez dela zailena,
ez da errexena ere ez da, baina bueno, Reala partida batera du final erdi horiek, ditu final erdi horiek. Bai, egia esan behar da, hemen Realak koko izeneko horiek ebitatu ditu, saiestu ditu, eta hala ere etxetik kanpo jokatuko du, hori albiste txarra da, gainera Mendizorrotza zelai madarikatu da Realarentzat, Alabez ez dago orain momentu on baten, baina hala ere badakigu oso zaila ipiniko dutela, eta Realak ez duela erraz izango final erdi horietara sailkapena, hala ere guztiarekin joan behar da, dinamika edo bolada on hau baliatu, eta final erdietarako bilete hori bai edo bai etxera ekarri. Bai, gure alde duguna, dinamikak askotan emaitz horiek finkatzen dituztela, ez azkenean Reala dinamika honean sartu da, eta dinamika hau alik eta luzenen mantentzia izango da gakuetako bat, ez? Jabeta gogorra izango da, alde batetik Celta izango dugu igandian etxian anoetan, ondoren Atletik derbian, orduan, garrantzitsuena, barrene aprobetxatzia oin kuboren falta hori, eta berriro ere denboraldi hasieran ikusi genuen barren hori berreskuratzia, eta bestalde batetik ikustia batez ordezkuak dana eman eskero denek dutela lekua talde honetan, ez? Bai Odriozola, bai Gorrotxa eta Turrientes biak batera, ikusiko dugula segurazki Zeltaren kontra Carlos Solerren baja hori izan da. Orduan, ondorio nagusi bezala hori atera dezakegu, azkenean dinamika hau alik eta denbora luzenian mantentzi izango dela gakuetako bat, eta ni behintzat oso harro nagoela aste honetan ikusi dugun Realaren aurpegiaz. Bai, hau da ikusi nahi dugun Reala, denboraldi hasieratik ikusi nahi genuena, baina zoritxarrez ezin izan duguna ikusi, eta zuk aipatu duzuna, orain da momentua taldearen zuku bateatzeko, taldearen errendimendua aprobetxatu, eta ikusiko dugu, ea neguko merkatua baliatzen duen Realak errefortunen bat ekartzeko, ze hori ere garrantzitsua izan daiteke. Orduan, elkar ikusiko dugu hemen hurrengo igandean edo astelenean, eta ea bolada honekin jarraitzen dugun. Bai, zuzeneko aurkari baten kontra, baina bueno, ea bolada honekin jarraitzen dugun.